Musika ikasgaiak. Pultsua musikaren barne motorra da, geure bihotzeko taupadak legez. Azentua pultsuaren barruan ozenago entzuten dugun atala da. Konpasa. Azentua aurkitu ondoren, azentu batetik bestera dauden pultso kopuruak esango digu zein dan konpasa. Konpasak binako, hirunako eta launako zati berdinetan banatzen du musikaren denbora, azentuen arabera. Ikusi dezagun zelan. Lehengo adibideak entzungo ditugu eta gauza birekin ohartuko gara. Azentua zein den eta azentu batetik bestera zenbat pultso dauden. Argi entzun eta ikusten da 4 pultso daudela. 1, 2, 3, 4 hurrengoko azentua, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Beraz, hau 4ko konpasa da. Hurrengoa. Hemen ikusten dugu 3koa dela. Hemen dago azentu bat, hemen dago beste bat, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 3ko konpasa. Eta azkena. Honek 2 pultso ditu. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Beraz, 2ko konpasa da. Konpasa, musika obraren hasieran idazten da. Banalerroen bidez bereizten da eta amaieran barra bikoitza imintzen da. Zatiki baten bidez adierazten da. Non zenbakitzaileak pultso kopurua adierazten du. Kasu honetan 2. Eta izendatzaileak pultso bakoitzak irauten duen figura. Kasu honetan baltza. Hemen duzue figura bakoitzari dagokion zenbakia. Konpas bakunak eta konposatuak daude. Bakunak pultso bakoitza 2tan banandu dezake. Eta konposatuak pultso bakoitza 3tan banandu dezake.